Batallón Basko-Espainol delakoa ikertu berri du Iñaki Egaña, historialariak Inpunes liburuan. Formatu laburra bezain mamitsua duen lan honen berri izateko gurekin dago izonetan. Iñaki Egaña, egunon. Egunon. Bueno, estatu terrorismoak sigla ezberdinak izan ditu eta lehen sigla hoietako bat ere, Batallón Basko-Espainol bada, ez dakit talde honen abia puntua zein da? Bueno, frankizia ezberdinak egon dira, eta liburua edo ikerketa naiz eta laburra izan, azkenean, gaztentzako liburu editoren arabera gaztentzako liburua zen, baina hala ere 200 bat orrialde baditu, ez? Eta aipatzen nuen bezala, frankizia ezberdinak esan dira, 1970ko hamarkadaren hasieran Guerrilleros de Cristo Rey eta 1975etik aurrera Batallón Basko-Espainol AAA eta 83tik dakigun bezala gal siglak erabili zituzten. Atzean dagoena da kasu guztietan estatuko terrorismoa, ez? Ezakit, agian esan daiteken Batallón Basko-Espainolen bereizgarritako bat baden, edo behintzat bere oinarrian izan zituen, OASekin harremana izan zute mertzenarioak, edota Portugalen, ala Hego Amerikan zeuden beste talde eta bestelako... Bueno, berezitasuna baino gehiago nik usten dut egitura ja nahiko estrukturatua, egituratua, hain zuzen. Bai, nik esango nuke gainera, Galekin estatuak ikasi zuela, eta hasieran Batallón Basko-Espainolek 3 zutabe zitu, Galek izango zituen bezala, ez? Eta hor ibilbidea dago eta gezurra dirudiarren askotan galeri buruz hitz egiten dugu bakarrik, eta Batallón Basko-Espainolek eta esan dudan bezala euren edo beraien frankitziak 600 atentatutik gora egin zituzten, ez? Eta 40 bat hildako ere eragin, 40 hain zuzen ere zehatz-mehatz eta izan daitezke gehiago errebindikatu gabekoak, 49-50 izan daitezke, eta Galek gogoratuko bagenu 27 hildako eragin zituen, ez? Horregatik esaten nuenik berezitasun artean, liburuan aipatzen dudan bezala, berezitasunan artean ikusten dut zala esparrua, euren atentatuen esparrua, ez? Batallón Basko-Espainolek nahiko zabala, hain zuzen ere atentatuen artean egon zirelako esate baterako iai alderdi, oposiziozko alderdi guztien aurkakoak, baina ez ordea iparraldean. Iparraldean bakarrik errefuxiatuen eta zeniden aurkako atentatuak eragin zitun, eta Galek dakigun bezala iparraldean bakarrik eragin zitun hildakoak errefuxiatuen artean. Batallón Basko-Espainolek ere Parisen atentatu batzuk egin zitun, Madrilen ere Yolanda González ikaslearen aurkako Bilboko gazte baten aurkako atentatu bat, eta Venezuelan ere, eta saiatu ziren beste toki batzuetan. Beraz, esparrua nahiko zabala laguntzarekin, eta Galek ordea oso zehatza errefuxiatuen aurkakoa. Eta testu inguruari dagokion ere testu ingurua ezberdina izan daiteke eta dagoeneko ezberdina izan zen, baina beti nik usten dut hori frogatuta dago atzean zegoen zuzendaritza bat eta zuzendaritza horrek markatzen zituen helburuak. Horre, esan idatzia dago, baita ere liburuan da talde honek baldin badu señorrekiz bat hori Manuel Fraga izango zela, zergaitikan, bera? Manuel Fraga abia puntua izan zalako, baina iksa ezberdinak askotan markatzen da Galeko iksa Felipe González, baina hasiera eman zion barne ministroa garaian Manuel Fraga Iribarne izan zala, baina ondoren beste ministro batzuk egon ziren, esate baterako Martin Villa, Juan José Rosón, eta barreko batzuk. Beraz, piramide hura nahiko ezaguna izan zen. Eta lehen aipatu duan bezala,
Eta nik usten dut hori izan zala liburuaren abia puntua, zergatik hain urrun daukagu garaiura eta egia esateko azken Batallon Basko Espainoleko azken atentatua izan zen Lasa eta Zabalaren desagertu zirenetik ez dakit 2 astera edo lehenago. Eta orduan aldatu besterik ez zituzten siglak egin, Batallon Basko Espainolen siglak desagertarazi egin zituzten, eta ordea galekoak sortu. Segituan galdetuko izut aldaketa horri buruz, baina jakin nahi dugu, lehenik eta behin estatu terrorismoa hitz egiten ari garela, nola identifikatu dituzu Batallon Basko Espainol eta Espainiar gobernuaren arteko lazo horiek, lotura horiek? Begira, lehenengo adibide asko daude, baina lehenengo aipatzearren, hilabete honetan hain zuzen ere bete dira 50 urte lehenengo atentatu, errefuxiatu baten aurkako lehenengo atentatua, ekainak 5, 1975ko ekainak 5 izan zala, Josu Urrutiko etxearen aurka, mertzenarioa jartzen ari zan, elergailua mertzenarioa estanda egin zion mertzenariari, hil egin zan, eta ondoren 2 atxilotu egon ziren. Hoietako bat, telefono bat zeukan Patrikan, esan zuen deitu behar zuela, ez zioten utzi jendarmeek, baina hala ere jendarmeek deitu zuten telefono horretara, eta telefonoren beste aldean zegoen Candido Acedo izeneko Guardia Zibiliko kapitan bat, eta Candido Acero garai horretan zan Lazartuelako seguritate buru. Beraz, implikazioa oso zuzena garai horretan Juan Carlos emeritoa den gaur egun, printzipia zan, Franco indikan bizi zegoen, azken atxa hartu zuen handikan 4-5 hilabetera, baina hasieratik. Eta ondoren ere badago esate baterako aski ezaguna den Argalaren aurkakoa, 1978an, eta geroztik komunikadi Espainiako edabide askotan borreroek azaldu dute edo azaldu zuten garaian, nola egin zuten, nola prestatu zuten, eta guztiek edo gehienek hitz egiten zuten garai horretako Espainiako zerbitzu sekretuen eremuetatik, garai horretan CZ, ondoren CZIT eta egun zenei. Adibide asko daude, eta liburuan, adibide batzuk azaltzen dira, nola baite erakusteko zeari zuzena zegoen, ez? Hor, baita ere ez dakite aririk edo topatu duzun, baina garaiko sareare izan zen Gladio. Sare honek nolako lotura edo nolako ardurak izan zituen Batallon Basko Espainolekiko? Bai, hori luzea izango litzake beste elkarrizketa bat edo beste ikerketa sakon bat egitera, baina garai horretan baziren sare batzuk OTAren menpe, hain zuzen ere, NATOren menpe, gaur egun aktualitatea hartu duen Palestinan edo Iranen edo beste toki ezberdinetan. Eta usten dut gainera egun hauetako batean egingo dute goi mailako bilera bat. Eta NATOren Europan bazuen sare bat, sare itzalean zegoen sare bat, Gladio, zuk aipatu duzun bezala, Gladio sareak, baina baita ere Hego Ameriketan ere beste sare batzuk, sare oso garrantzitua izan zuen, Kondor izenekoa, estatu kolpe batzuk prestatu zituzten, eta Europan sare itzalean zegoen sare horrek antolatu zituen atentatu ezberdinak, antolatu zituen bide batzuk nola baita eskerra ere gobernutatik kanpo bialtzeko, eta Euskal Herriarekiko naiz eta ikerketa sakonak Euskal Herri mailan eta are gutxiago Espainia mailan ez da egin, baina kanpoan egin diren ikerketen arabera esate baterako Belgikan bereziki eta Italian askotan azaltzen dira
adar batzuk Euskal Herriarekin dituzten loturak, ez? Adar horiek prestatu omen zituzten Batallon Basko Espainoleko atentatu batzuk, eta sare horretan, Gladio sare horretan parte hartu zuten ez bakarrik Euskal Herrian, baizik eta Espainiak, Europako beste tokietan mertzenario batzuk, ez? Berak, ari batzuk hor egon badaude, eta egunen batean ikusten dut beste batek egin beharko luke horrelako ikerketa sakona, ez? Gaztentzako lana egon egon badago, ez? Nik liburuan aipatzen ditut zertzeleda batzuk, baina Gladio sarea garrantzia handia zuen. Gogoratu beharko dugu gainera garai horretan Espainia esan Naton sartuta, 1987an izango zan, naiz eta jakina denez Euskal Herrian ezetza bozkatu genula, baina NATO Euskal Herrian bazegoen, ez? Oso sartuta esate baterako, Bardetako poligonoa, indarrean zegoen, garai horretan Bienameko gerra, Gorramendiko tokia ere, Elitzondotik gora, eta hor kontrolatzen zituzten Ego Europako komunikabide guztiak, eta bar, beraz, aipatu duan bezala, zertzelada batzuk aipatzen ditut, baina ikerketa sakon baten zain gaude. Horre, aipatu dituzu, hor bi eremu geografiko, baina baita ere, zehazki ere liburuan nabarmentzen duzu beste eremu grafiko batzuk, Andoain, Urnieta, Hernani, Astigarraga, Triángulo de la Muerte gisa, eremu hau, Batallon Basko Espainolen eraginatik. Baina, jakine dugu, Batallon Basko Espainol nola zegoen antolatua, segiturak zituen eremu honetan kokatzeko propioki erasoak? Lehen aipatu duan bezala, Galek bezala 3 zutabe zituen, bata zerbitzu sekretuak sortutakoak, beste zutabe bat izan zan, hain zuzen ere poliziarekin lotura zuena, eta 3. Guardia Zibilarekin lotura zuena, ez? 3 sare horiek euren artean autonomoak izan ziren, gehien bat, zuzendaritza batekin, lehen aipatu ditugu goiko mailako X-ak nortzuk izan ziren, eta tartean mertzenariak. Hortarako nik usten dut abiapuntu garrantzitsuena eta dirikoa izango litzakela Jurramendiko karlisten aurkako atentatuak bildako eragin zituna, eta hor azaldu ziren mertzenario guztiak, Batallon Basko Espainolek eta inkluso Galek erabiliko zituen mertzenario gehienak, ez? Jean-Pierre Txerit ezagunena, garai batean Argeliaren independentziaren aurka borrokatu zuena, oazen, gero Batallon Basko Espainolen, eta ondoren ere Galen, ez? Azkenean, estande egin zion lergailu batek, eta hil egin zan. Hor, delako basos komunikantes egon zitezken euren artean, baina autonomoak izan ziren. Eta, jake aipatu dezun Triángulo de la Muertekoak, hor, 3 bertakoak, ez ziren kanpoko mertzenariak, baizik eta euskalduna gainera, horietako 2 behintzat bai, Zabala, Iturbide eta 3. González Medrano. González Medrano damutu egin zan, eta orduan, izen asko bota zituen, izen horiek baztertu egin zituen epailiak, Zabala eta Iturbide epaitu zutenean, horiek eragin zituzten 7 hildako, Urnietan, Andoainen, Hernanin eta Astigarragan. Astigarragan gogoratu beharko genuke esate baterako, garai horretako Herri Batasuneko zinegotzi bat, hil egin zuten, Tomas Alba, eta oraindikan gezurra dirudiarren kondenatuak izan ziren,
eta badaude talde batzuk oraindikan etari leporatzen diotela Tomas Alvaren heriotza, naiz eta aipatu dudan bezala, kondenatuak egon zirela Iturbide eta Zabala hilketa horrengatik. 7 hildako gutxienez eragin 7 hildakoen gatik kondenatuak izan ziren, bi horiek, eta aipatu dudan bezala hirugarrena, komandoko hirugarrena, González Medrano damutu egin zan, izen asko eman zituen, eta hoien artean adibidez jartzearren liburuan azaltzen da. Gaur egun, ez dakite zehatz mehatz, baina duela gutxi arte izan dela Gipuzkoako Elizbarrutiko burua, apaisa den bat, garai horretan Donostiako Gotzainaren anaia. Hor dago datua. Eta aipatu nahi dugu baita ere, Jean-Pierre Txerit, nabarmendu duzula, esan duzu, ez da batean hiltzela, baina zergaitik hiltzuten? Zergatik hiltzuten ikusten dut, oraindikan ez dagoela argi, edo erail egin zuten nahita gehiegi sekilako, baina Jean-Pierre Txerit izan da gerra estatu terrorismoaren egituran, mertzenarioen artean nik usten dut hildako gehien eragin dituena, ez? Oazen, bere garaian, ondoren Batallon Basko Espainol, bera izan zen Espe Arana eta Jokin Etxeberria Karakasen Venezuelan hil zuena, Espainiako enbajadaren laguntzarekin, berak ere Parisen egon zen, berak ere Batallon Basko Espainolen garaian atentatu ezberdinak, berak ere izan daiteke, bi hipotesi daude, baina izan daiteke ere Naparraren desagerpenaren berak egindakoa, borreroa, eta bera da lehen aipatu duan bezala, edo aipatu dugun bezala, nik usten dut ari nagusiena, nola zegoen hain uztartua Europako ultraeskuindarren mertzenarioak edo lotuak, uztartuak eta lotuak Espainiako egiturarekin. Gogoratu beharko genuke, Franco hil arte eta Franco hil ondoren, Espainia izan zala babesa Bigarren Munduko Gerraren nazien babesleku, Argeliaren aurkako borroka egin zutenen askoren ere babesleku, Italiako ultraeskuindarren mertzenarioen babesleku, Argentina, Txileko diktaduraren ondorengo babesleku ere, eta guzti horiek eta edo gehienek gero parte hartuko zuten Espainiako estatu terrorismoaren mertzenariak bezala, ez. Horre, zehazki, Txerit, un sicario en las cloacas del Estado liburuan, horre Teresa Rilo, bere emaztea zenak, aipatzen zuen, Txerit berak bizi paralelo bat zeukala, berak ezekiela ezer, bere senarrak egiten zuenaz. Aukera izan duzu noizbait berarekin hitz egiteko? Teresa Rilorekin, saiatu nintzen, hil zan duela 2 urte. Egilea, liburua saldu eta handikan gutxira, hil zan, minbiziz. Saiatu nintzen egilearekin hitz egin nuen, eta, asko azarratu zan erekin, eta, ez dira kontatzeko, baina nik usten dut gainera garako irakurleek gogoratuko dute nola idatzi zuen egile horrek nire kontra. Ni saiatu nintzen Teresa Rilorekin hitz egiten egilearen bidez, eta ez idan utzi, eta, ikertzaileen gora berak dira horiek, ez dira arraroak. Baina, bai, bere garaian irakurri nuen liburua, eta liburuan azaltzen diren gauza batzuk dira martzian adautzak, beste batzuk ordea nik usten dut kontrastatuak daudena egia dira, baina Teresa Rilo jakin behar zuen. Teresa Riloren eskaleraz komando autonomoetan infiltratua asko lagundu zion hain zuzen ere Txerizeri, bera zenidea zan, Teresa Riloren zenidea, eta asko lagundu zion Txerizi helburuak markatzen iparraldean.
xerifek ere beste laguntz batzuk izan zituen, biztan da laguntza horren artean Frantziako polizi batzuena eta Espainiako beste batzuena, agian goi mailakoak eta Frantziakoak diruaren truke ere izan zuela laguntza, ez? Horixe bera ere aipatu nahi nuen, bataion basko espainolek Ipar Euskal Herrian erasotu zuela, horre jendarmen jarrera zeintzen, beraiek nabarituko zuten, sare antolatu bat zegoela, edabidetan aldarrikatzen zituzten atentatu horiek. Bai, ez hori bakarrik, baizik eta epaileen artean laguntza nabarmena izan zutela, bazegoen Poben hain zuzen ere Zuan, okerez banago Zuan izeneko epaile horrek askatasuna, berehalako askatasuna jartzen ematen zien mertzenarioi, eta ni dakidanez, Bataion Basko Espainolen inguruan kondenatuak daudena dira bakarrik 3, eta lehen aipatu dan bezala 600 atentatutik gora, eta gutxienez 40 hildako edaginez, ez? Justo Lizaranen aurkako atentatua egin zutena, egin zuten mertzenariak kondenatuak izan ziren, hori Frantzia estatuan edo Ipar Euskal Herrian, Yolanda Gonzalezen aurkakoa ere egin kondenatua izan zen, Madrilen eragindako atentatuan, egin hain zuzen ere ihes egin zuen, baimen batekin, Paraguaiera, eta Paraguaitik itzuli zenean, izan zen polizi ezberdinetako irakaslea, tartean ertzainarena, hori azaldu zen duela ez dakit urte bete edo 2 urte egunkarietan, ez? Eta 3. lehen aipatutako Triangulo de la Muerteko Iturbide eta Zabala. Hala ere, 125 bat urte zigorra, 125 bat urtekoa izan zen bakoitzako, eta 10 urte egin zuten espetxean eta gero kaleratu, biak ja hil ziren, bata ez dakit hil zan edo hil egin zuten, ez? Baina biak ere hil. Beraz, 40 atentatu edo hildakoen artean, bakarrik 2 persona eta beste talde, Triangulo de la Muertekoek kondenatuak. Beraz ere, editorek nik usten dut asmatu egin zuela jarri zutenean liburuari impunes liburua, ez? Impunitatea alde batetik eta inmunitatea bestetik, ez? Bazekitelako zerbait egin ezkero, ez zuten gero zituzten ondorioak izango. Ikertzeko artxibategiak oso garrantzitsuak izaten dira, eta ez dakit okurritzen zaite. Egongote da Bataion Basko Espainol edo gerra zikinari buruzko informazio argirik Madrileko Barne Ministerioaren artxibategian? Egongo da, eta egunen batean, ziur nago, baimenak emango badituzte ikertzeko, aldez aurretik erreko dituzte artxibategi horiek. Martin Villaren garaian egin zuten bezala, ez? Frankismoaren garaian egin zuten bezala, frankismoaren artxiboak Martin Villak egin zuen bezala. 2 milioi fitxa inguru errezitun Martin Villak ez zitun erreko, baina bere garaian, ez? Hala ere, nik daukadan esperientzia beti pentsatzen dut, ez? Zerbait egotekotan edo ikertzekotan ez gaur egun, hor dago legea, frankismoaren garaio sekreto ofizialen legea indarrean, baina nire esperientziaren arabera nik usten dut Espainiako armadak gordetzen ditula dana. Gauza guztia gordetzen ditu. Eta azken finean, gobernuan egon talde bat, edo alderdi bat, edo bestea, horren gainean beti dago Espainiako armada, ejertzitoa. Eta beraiek, ni frankismoren garaian, barne ministeritzako edo beste artxiboetako
ez ditudan aurkitu artxibategiak azkenean edo fitxa horiek artxibo militarretan aurkitzen dira, ez. Beraz, egunen batean lortzen badegu edo lortzen bada ikertzea, nik usten dut artxibo importantenak hauek izango dira, eta besteak segurazki nire ustez, behintzat segurazki erreko dituzte. Horre, zehazki, lehen aipatzen genuen, Batallon Basko Espainol ostean etorri zela gal, sigla aldaketa bat, zergaitikan? Bueno, aldaketa ere gobernuan, helburu ezberdinak, lehen aipatu den bezala, 1970-tik, 1975-tik aurrera helburua zan oposizio guztia, nahiz eta oso zehaztuta iparraldean errefuxiatuekin, eta ondoren galen garaian atentatu, Batallon Basko Espainolen garaian atentatu gehienak ego Euskal Herrian mintzat indiskriminatuak izan ziren, Alonsotegikoa, Berritzekoa eta Barreko luze batean ikusten da, baina galen garaian diskriminatuak izan ziren atentatu guztiak, naiz eta batzutan endaiez tabernan esate baterako, endaian mertzenarioak bezero guztien aurkakoa, baina pentsatzen zuten euren artean aurkitzen zirela errefuxiatuak, ez? Beraz, aldaketa nabarmenena hortan dago. Hortan dago, beti bereizten Batallon Basko Espainolen garaian helburu zehatzak bazituztela Ipar Euskal Herrian, errefuxiatuak aipatu dudan bezala. Baina galen garaian errefuxiatuak izan ziren helburu bakarrak. Eta aipatuko dugu ere, Donostian dagoeneko liburu aurkeztu dela, gaur Baionako txanda izango da. Eta ezakit, alako aurkezpenetan normalean jasotzen duzu, zertzela da edo datu berririk, edo gerturatzen da jendea kasuekiko duen harremana azalduz? Bai, batzutan bai, beste nire esperientziaren arabera, batzutan bai, beste batzutan ez, kasu horretan ikusten dut, ez bakarrik gaurko aurkezpenarekin, baizik eta beste aurkezpenarekin edo liburuaren oihartzunen arabera, beti iristen zaizkizu ezagutzen ez dituzun gauza berriak, eta kasu honetan ere jaso ditut ekarpen batzuk, eta esan beharra dago liburuan ez dira aipatzen, azkenean liburu laburra da, baina milaka eta milaka mehatxuak egon ziren, gutunak, eta horietako gutun batzuk bidali dizkidate, eta segurazki, datozen hilabetetan beste aurkezpenarekin edo liburuaren zabalerarekin beste datu batzuk azalduko dira. Hori beti gertatzen da, horrelako ikerketen liburuekin beti geratzen da. Eta horregatik ere ikusten dut liburu hauek ez da nik egin dudalako, baizik eta beste batzuek egin dute eta egiten ari dira horrelako ikerketak beste gai buruz. Baina importanteak dira eta beti azaltzen dira eskutuan egon diren edo jendearen beldurrez azaldu ez diren kontu batzuk. Eta liburuak edo ikerketa hauek horretarako ere balio dute, hain zuzen ere, nolabait eskutuan edo beldurrez zabaldu ez diren kontu batzuak ere azalean jartzeko. Horaitaraziko dugu. Impunes liburua, Batallon Basko Espainolen nondik norakoak, Iñaki Egaña historialariaren azkeneko liburua. Eskerrik asko goizonetan gurean izategatik. Zuei eta hurrengo arte.